Inauteriak leku nabarmena du euskal kulturan. Izan ere, Eguberriekin eta Santagedarekin batera, neguko ospakizunik garrantzitsuena da. Gaur Iruñekoa ezagutuko dugu. Urtero bezala, inauteriak datozenean, baguk inauteritako ostiraletan eskaintzen dugu txistorra da eta txokolata da, bai umeentzat, bai gazteentzat, bai auzokide guztientzat, debalde eskaintzen diogu, gure parte hartzea bezala. Hori urtetan bitan egiten dugu, San Fermin txikitoko larun batean eta inauteritako ostiraletan. Artzaina, Filipo Zampantzarra. Horein gaude, txokolatea eta txistorra banatzen, inauteriak direlako, eta, bueno, ba, auzokideen zat, ba, pixka, arratsalea epeltzeko. Jose Polita, ba, ume pilo bat, eta gustora gaude hemen. Ja, bukatu zu, edo orain bai. Orain bai txokolatea. Iauteriak azteko moduriko berena, txokolata eta hori, txistora daiena. Bai, hola, tripa pixka betez gain, gorputza berotzeko. Gero hemendik, maritrapu jartzea Nabarreriara eta gero hortik kale jiran. Hoitzen ez seginenean honekin, bai, duela 30 urte pasatzo. Eta, bai, aspaldi honetan ja pixka terrotzen hasi da, kostata. Hombre, bereziki figura maritrapu eta mariatrapu horren bueltan, azkenen urte hauetan ja horrek hartu du pixkat ere bere izara propioa, ez? Eta bereziki aurrak. Aurrak, puskabiltza, meriendak, bere jentzako giroa, ez? Han txokolate. Pues, txokolate hartu eta txistorra. Txokoletea jate. Han txokolatea. Pues txistorra hartu eta hori. Edukesa da erregin moduko bat. Tortuga ninja. Epi. Power Ranger plateado. Mario. Estábamos quitando el trago. Normal. El monstruo de las galletas. Zandanzar. Ematen du pizkan Mario. Princesas. Darth Vader. Vaquero. Tortuga ninja. Soldado de asalto. Pues divertigarriak direlako, jolas, pues, lagunak daudelako eta jolasteko momentu hona delako, dantzatzeko eta mozorratzen garelako. Dira oporrak eta jartzen dut Darth Vaderen trajea. Mozorratzen garelako. Ba, mozorretzen gari lako egoten zarek lako asko lagunekin. Euskal Egira egitera eta lapuzkabitza. Familiarekin joan maritrapo ikustera nola txintxilikatzen dute. Hemen ez joango naiz, piparrikara. Ba, joan behar gara Nabarreriara. Pues yo engo de ganar, ¿será maritrapu? Maritrapu, jarri behar dute... ¿Erritzen dute? Jarri behar dute... Iturri baten gainean. ¡Vicente!
poteoan eta ber maritrapu zintzilikatzen duten. Afaltzera joan eta laisteretxera bihar mosorratu behar garelako. Gure biharko plana, pues, bazkaldu, mosorratu eta San Fermin peinan gau pasa. Nabarreriako apestikuaren eskutik gure herriaren subirotasuna kenuna izan zuten. Hala ere, ez zuten erraza izan. Auzoko hainbat burgo etxaiaren aurka altxaziren, eta jen indar guztiarekin aurre egin zioten. Aurren hauen burgoa, irunea, egierri, kris eta subiso bat nahi zuten aurka joan. Gaur ospakizun eguna dugu, maritrapu eta bere panpinaren kondaina zaharra gogore ekartzeko. Gure albasoentzako tiraniaren aurkako borroka eta resistentzia ikurgat bihurtu zena, gaurkoan gure auzak inposatutakoari uko egiteko erabili nahi dugu. Herri mugimenduko amarnaka eragile burutzen duten lanari esker, auzoenea, jai batzordea, zabaldi, marabillas gaztetxea, guzti horiei esker, gaur, atzo bezala, alde zaharrak bizirik dirau, hau zalai eta borrokarari bat eraiki. Azken finean, kondairak zioen moduan, gako ezen maritrapuren panpina aurkitzea. Baizik eta bidegabekeriaren kontra altxatzea eta sorginek egin zuten antzera, denontzako askatasuna jostea. Borrokaren txuak biztirik dira gora dezareko gorekin guterea! Opa!
parte hartzera. Bertan txorizikoa eta bestelakoak bestelako gauzak egongo dira. Eskerrik asko eta gozatu zaiez. Gora! Thank you.
gaurko tarde eta bagoaz berriro. Gracias.